Azken urteetan emandako aldaketarik nabarmenena, zeharkako konpetentziak lantzeko erabilitako metodologien izan da. Gaur egun, eskolan, Problem-Based Learning eta ala Flipped Classroom erabiltzen ditugu. Ikaskuntza kooperatiboa eta gamifikazio teknikak erabiliz. Horrek, coaching tekniketan oinarrituz, konpetentziak ebaluatzeko modu berriak erabiltzera eraman gaitu. Gainera, familiekin elkarlanean, ikasleen jarraipena burutzeko tutoretzari garrantzi handia ematen diogu. Gaur egun, ikaslek aukera anitzak dituzte, aldi berean ikasi eta lan egiteko. Bide lagun dugun ikaslan zentroan urte guztiko lan praktikak edo enpresa ezberdinetan eta ikaslanen ere, programa dualak eskaintzen duen eskarmentua kurrikulunera eramaten dutelarik. Are gehiago, kudeatzen ditugun Erasmus Plus programen bitartez, lan praktikak Europako beste herrialdean burutzeko aukera izaten dutelarik. Hala ere, internazionalizazioa beste modu batzuetan ere lantzen dugu. Adibidez, atzerriko eskolekin aste betez elkartrukaketak burutuz. Horrez gain, irakasleek ere kabi proiektuetan parte hartzen dugu. Atzerriko eskolekin tematika desberdinetan hobekuntza proiektuak garatu. Mugikortasun maila areagotzeko eskolan hainbat arlo ingeleraz ikasteko aukera dute ikasleek. Azkenik, urtean zehar hainbat ekintza osagarri burutzen dira. Prestakuntza osagarriak, txapelketak, erakusketak, hitzaldiak, tailerrak ala kanpamentu teknologikoak. Guzti hau kontutan harturik, zure laguntza behar dugu aurrera egiteko zure ustez hasierako hezkuntzarekiko. Zer mantendu beharko genuke? Zerbait egiteari utzi beharko genioke? Zer berri egin genezake?